La borda que chera cuate ni sango ishkigla. Bertsolaria bat eta bakarra nahikoa da bertsoa gerta dadin. Baina bertsolaritzaren tradizioan, bertsolaria beste bertsolariren batekin deman agertu izan zaigu ia beti. Arekin trufaka, ziria sartzen edota eztabaida. Iruziko seiretako zehon moskortuta, horrela jarraituko dolotza igestuta. Bakarai bat zen Uztapide eta Baxarri, Baxarri, o, barkatu Uztapide eta Lazartere baikero, Salba Horda Matin, Azpilea eta Lopategi, jo, irukoa izan zen nahiko harrara ben azpietikoa, ba, bi jose, egretali ez azota, Lazkan hori normalean bikoa errezo da irukoa baino, eta jo, oso ondo azte zuten elkar, jo, Lazkau txiki mitxilina gini biltzen bolara baten, eta badaude, jamez da sustraire bai, jo, Amuniz eta Lopategi dibiltzen jamez da bolara baten, bikoteak normalean ez da papelik izaten behar artean, baina bikoteak jendeak egiten ditu bikote. Bertsolaritzaren gauzarik interesgarrienetakoa eta politenetakoa da, ez da. Beharrezkoa duela bi bertsolariek bat egitea edo elkar hartzea, ba, saioa ondo atera dadin, ez da. Hori ikusten da oso ondo finaletan, ez da. Noski denek nahi dute irabazi, denek nahi dute bestea baino beto egin, baina dene nahi dute besteak ere ondo egitea, saioa ondo atera da dien, ezta? Baina nik uste bikotean gauzik politiena dela, baguzuela konfiantza bat, ba, zeuk egun honen ezpako zure besteak egingo dula, eta hori alkarren babesean betire saioa horno bat atatzen dela. Zaila da, ba, bikote baten biek egun txarra izatea. Gai hori utzita orain, nora baitera alde, nere bihotza gauxe, ez lezake gorde. Zelebria geragu onela jartzian, Suesiako anaiak hemen gure txian, danok bat izango gera mugak libratzia. Elkarrekin hasi ginen, bertotan sortziko txiki bat egiten osatu aurretik ja. Elkarrekin hasi ginen ikasten eta gero ibilbide osoa, bakoitza gero noski bere ibilera partikularrekin, baina bertzo ibilbide osoa elkarren ondoan egin du. Ni gatik beti esaten direna da, bat doktorea, serioa, eta ez dakit zorrotza, eta egual oso razionaltzat, eta holan zauzka jendeak, ez da. Gero zu beti etzar horrekin identifikatu da sentitzen. Eta unaiena, ba, temperamentala, komikiak egiten dituena, ez dakit zenba gehiago ipintzotu ez. Ez dakit, nik uste gure kasuan behar bada gehiago labur bildu da itekean, nik uste, gero ze ingururi buruz ari zaren, ez? Ni patillas, eta hau alambre. Bikotea importantea da, ze zure bide laguna da, ez da, plazaz plaza. Nik ez dut bikoterik euki, nahiko bakarrik ibili naiz beti, ez dut suerte hori euki, ez bertso eskolan, ez inguruko herritan, ba, bertso bikote hori ez dut osatu, ez da, badira batzuk, ba, asko kantatzen dezuna, Unai eta Igorrekin asko kantatu dut, Maialenekin ere asko kantatzen dut, ba, jendeak elkartzen gaitu, ez da. Lehenago, ba, bertzotan egiten zen, oin baino gehiago, bestean entzun eta gero erantzun. Baina askotan egiten da, besteak antone dela, zuk zure bertso egiten duzu, eta orduan lotura falta du. Beti izta izaten, eta orain atzea baleiduri batzuk horrekin joartuta, ahi diela, saiatzen baino aldaketa horretorri da. Lehenengo finalera sartu ondoren, 86, 89 edo, segurazki gehiena peñakin ibili nintzen, Angel Mari Peña garikan horrekin. Ba, 86ko finalean egin genuelako saio bat teman biok, Jon Negu Gorriak bersionatu zuena eta ospetsu gintzena, eta orduan ba, peñakin ibili nintzen asko. Etxera etortzean, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara.
batetik ankorrozka, bestetik errena, oia okupatu du, hori da txarrena. Ez da pinta kabala, honek da karrena, kantzontzilori gabe, oean barrena, pixkat gutxi joeran, ezazu urrena. Pixkat gutxi joedan, ezazu urrena. Eta nolako gozatuak hartu izan dituen ikusleak gudu zelai horien aurrean ikusle. Hortik dator akaso bertsoa eta norgehiagoka lotzeko tradizioa. Hitzen bidez, esgrima horren epaile papera jokatzen baitu ikusleak. Honek ebatziko du, nor zorrotzago, nor sakonago, nor umoretsuago, nor garaie azken batean. Bertsoa izabeti da lehia. Nahi duena nahi usango, baina ni batek ikutzen manema naiz, ni Andoni ikutzen manez Andoni maitxe dut, baina Sebastian gehiago. Eta Maialen ikutzen manez berdin, beste batekin bai. Apen, azken baten, gurea lehia da, eta saiatzen zea ondo egiten, dalba beste baino goto egiten. Estatzen dana, txabreketan, epaia egoten diela, papela eta alabetxe egin eta puntu bat dituela. Zailkapena bat azatzen dela, baina jende zailo ero, jendeak egiten du bere alako balorazio bat. Batez ere bertsolaritza, askotan aipatu izan den bezala, ez da elkarren kontrako jardun bat, eta niretzako ez da elkarren gainetik gaientzeko jardun bat, elkarrizketa sortzeko lanketa oso bat da. Zenbaitetan elkarrizketak badauka beregan konfrontazio hori, ez da bai da eta borroka, baina normalean ez da izaten gakoa elkar zapaltzea, izaten da elkarrei eskaiera bat jarri, eta elkarren laguntzaz eta pausuz pausu, elkarrizketa hori garatzea, gora goera matean nolabait. Beraz, lehia, nik usten, badala norberaren buruarekiko eta egoeren gaineko lehia bat, elkar laguntzak osatzen duena.